Kaixo, ondo? Ondo. Bueno, zure herrixan geratu gara, Aranbaixon, musikari zara bertakua. Pentsatzen dut zuretako ekarpena handia izango dela musika, baina zupe gizarteari kulturaren bitartez eitzen dotzazu ekarpen hori. Zuretako gizarteari ze ekarpen eitzen dotzan musikak, kulturak? Jo, nik uste dut orokorrien danondako edo jente askondako terapia bezala dala askondako, ez? Eta, nik uste dut osasun mentalandako nik uste dut oso onuragarria dan zehozer dala. Eta hori punto importante bat pentseta jatein batien bai. Orduan gizartean ongizaterako, norbanako ongizaterako pentsatzen zu funtsezkoa dela. Bai, eta gainera dala gauza bat dano kontsumitzen dauela askotan gure barik, ez? Leku askotan dauela musikia, ez garela konturaten askotan edo da ambiente edo gauza askotako, ez dakit. Eta azkenean dano kontsumitzen dugu eta dano egiten guzku ondo, orduen. Sormen prozesua beste izango erreza, zure pieza horrek sortzia, hori zela egiten duzu? Zein da prozesua? Nik uste dela gauza bat nahiko, hementxe jarriko naz. Nik uste dela gauza bat nahiko komplikaua. Eta gaina bakoitzak eruten duela sormen prozesua modu baten. Niretako generalien izaten da oso gora beratxua, sormen prozesu danak moruen. Eta batez be, eukitzen dutelako epokak. Dauket epokak nahuela oso goixen eta igual egunien bertan sentiruten dut eske gaur zeo zer dauketa atarateko eta espanaz jarten geratze jatorre barruen arantzatxo hori igual, ez? Eta gero beste egun batzutan edo beste epoka batzutan nahu ez dutela gure jakin ez ebez. Sentiruten az igual ez dutela balixo mierda bat bez itxen duten erako. Ni naz, bebai olakoan azelako, baina naz oso estremotakua, ez? Oin nahu hemen eta oin nahu hor, baina ez dakit oso ondo topetan gauza bat olan intermediarizua. Orduan nik uste dut musikak egin batien hortan be laguntzen duztela. Nahiz eta aldi berien kontra esankorra izen. Ez dakit, da gauza bat, niretako be oso komplikau badana, baina dakitzetena da ondo itxen duztela. Eta laguntzen duztela, nire gauzak, niri berai, nire buruei bebai ezagutzen, ez dakit, da oso politxa, sormen prozesua. Pentsatzen dut, gainera, gizarte honen metabolismo azkar honekin batera, igual, sentituko zarela sarri, ez? Muga batzuetara llegau naixan, gizartea bera holan eraikitza daugalako oin, ez? Behar da dana bizkor, behar da, modu oso jakinetan eitxia musikia be. Bai. Eta niri honek da gauza bat bilurra emuten duzten. Ikuste dutelako gizartean esparru askotan azkar bizi garela. Gure huela egun lekudanetan denpora osuen. Sare sozialak bera kontsumitzen ditugula oso azkar. Eta musikia bera daukez ezazinua oso azkar konsumiruten duela. Kaleratzen direla gauzak oso pildora txikitan, bebai, adibide jartiarren eta niri honek da gauza bat amorra moten duztena eta da Instagramen. Imaginau, bidixo bat egoten dau pertsona batek kantetan, 5 minututako bidixo bat baldin bada, jenteak ez dau ikusten. Eta minutu batekin nahikoa da. Eta, klaro, esken nik ikusten dut orduen, dana gainetik pasetan duela. Dana, eta edo artista batek kaleratzen dauela 10 kantuko lan bat eta larrei dela. Eta oin singleak eruten diela. Eta singleekin momentuko arrakasta hori lortzen dozu. Pau, ataraten dozu eta oin gurozu ez dakitzen mila entzunaldi, Eta hori diska batekin igual ez dozu lortzen. Orduen jentiak singleka itxen daulan. Niri da gauza bat bendan bilurra emuten duztena, ze pentseta jat galdu itxen diela gauza asko bidien. Eta oso gainetik pasetan garela danakin. Orduen, ez dakit, da gauza preokupetan duztena eta benetan askotan hausnartu dutena. Pentsatzen duzu, igual kontsumo eredu horrek, musikan egiten den kontsumo eredu horrek, arago doiala, igual badala isla bat bestelako
eredu batena, ez? Bizitzan igual bestelako alor batzuetan be hala jokatzen dugu, hala kontsumitzen dugu. Bai, eta nik uste dela askartasun horrek azkenien esparru ezberdinetara itxendotzo kalte, eta musikia da bat. Beste bat izan leike bebai lana, zelako lanak, guk gau, adibidez gaztiok, daukeguen lanak zelako epemotzekuak dien, zelako seguridade gutxi daukegun zeozer finkua lortzeko. Gero bebai, pentsetak adibidez, harremanak igual oso, ez dakitzelan esan, askotan oso gainetik pasetan diezen zeozer, ez dauketzula harreman sendo bat pertsona batekin, ez dakit, seriak zelan kontsumitzen dugu. Ez que takada baten. Eta ni behitu naz pertsona bat oso kanpo geratzen azela serien mundutik eta Netflix eta olako plataformen mundutik sentiruten dutelako ez doielako nirekin bat. Eta askotan, konturatzen az, konversazioetatik kanpo geratzen nazela ez dutelako ikusten munduanak ikusten dauen serie horreik, ez? Porque urteten da serie bat, eta munduanak tragetan dau serie hori asteburu baten, a toda leche, eta gero urregoko gunean, munduan adu komentetan serie hori. Eta askotan igual, espadozu ikusi serie hori asteburu baten gero komentetako zure lagunekin, apurtxo bat atzin geraketan za, ez? Niri hori ba beste gauza bat, oso askar doiena, eta preokupetan duztena, asko. Porque, serie horreik, zentzu askokin da zin ja, detaile askokin, eta guk janditzugu, holan, Eta en plan, bueno, ikusi oin bat, gero, hemendik aste batera beste kapitulo bat, hausnartu, eta ez, osea, eske, holan gauza askokin. Bai ala zeozer niri bilurran muten duztena, eta hainbatian askartasun horrek danoi itxenguzkula kalte. Danoi itxenguzkula kalte bat, ez be, psikologikoki. Bihurtu garelako gizarte likido bat gara, orduan dana pasetan dugu hain gainetik, dana da hain efimeroa, oin dau, baina hemendik 2 minututara igual ja ez da. Eta niri adibidez, nire kasuen, nire esparruen musikien horrek emuten duzte bilurra, bat ez be. Zein izan leike giltza, bakitzaia dela, baina ideiaren bat, nun bota geinke hain gura dana ez izateko hain efimeroa eta pixkat. Nik uste dut giltza gauza asko izen leikezela, eta bata da nire ustez momentuen egotia eta momentukoa itxia. Gure saioan izena zubiak da, ez? Zubixak eraikitze hori, elkarlan hori, saretze hori pixkat biztaratzea nahi gendulako. Kasu honetan, etorritxa zure diskurtso hortara, zuk zubixak eraiki beharko bazenduz edo hainbat mutur lotu, zuk nun eraikiko zen nitxune zubi horrek edo zer lotuko leukie? Nik uste dut, igual, hasi garen moduan musikia eta gauza edo sormena eta gauza terapeutikuak lotuko nitxula. Uste dutelako diela bi gauza batera, bi gauza batera joan bidiesenak. Eta eskutik doiesenak eta benetan kontziente izan bigarenak horrenak. Ze askotan igual sortzen dugu eta momentuen ez gare kontziente zer gabizen itzen, zer gabizen sortzen, zer gabizen esaten, eta hortik denpora batera esaten dozu, ostras, eske nik igual hori idatzi dut, momentu horretan ninguelako ez dakit zelan, eta bai dala modu bat erreparatzeko zure buruai, en plan, ostras, behitu zer idatzi duten, eta hortik atara zeinke gauzak. Osa, nabil berretan asko de mentalki, porque nik asko eruten dut, musikia eruten dut asko nire refugizua izen da beti, orduen horrekin lotzen dut beti, osasun mentalarekin eta olako gauzekin, orduen musikia eta gauza terapeutikoak nire ustez hori zubi bada. Bueno, Sara, ia mezu horrekin, danope kontzientzia apur bat hartzen dugun eta alegintzen garen beste modu batera konsumitzen. Bai, ez dakigu. Gizartiak beruten gaitxu, baina, ba.